Ariketa honetan nahasketa bat planteatzen da. Nahasketa hori da zilar nitratozko disoluzio bat 0,0 bat molarreko kontzentrazioa daukona eta 20 mililitroko disoluzioa nahastatu egiten dugu potasio kromatozko beste disoluzio batekin. Eta horrek dugu kontzentrazioa 0,05 molarrekoa eta 80 mililitroko volumena. Beraz, imaginako dugu bat A ontzian dagoela eta beste bat B ontzian. Eta C ontzia deituko diogu nahasketa ontziari. Nahasketa hori egiko duen ontziari. Jakin nahi dana da, ia nahasketa honetan agertuko dan, nahasketa hori egin ondoren, ia auspeakina agertuko dan. Eta auspeakina eratzekotan izango da zidar kromatoaren auspeakina. Zergaitik, bere KS ematen digutelako eta oso txikia da. Ikusten dugu oso balio txikia duela, beraz oso gatz disolbagaitza dugula zilar kromatoa. Lehenengo pausua beti izango da idatzi gertatuko diren erreakzioak. Alde batetik, zilar nitratoa uretan guztiz disoziatuta dago bere ioiak emanez. Eta bere ioiak zilarra eta nitratoa dira. Hori da A ontzian gertatzen dana, beraz C ontzian nahasketan agertuko dira zilar katioiak eta nitrato katioiak ere bai. Beste disoziazio erreakzio bat izango da potasio kromatoarena. Potasio kromatoa uretan disoziatuko da potasio katioiak emanez eta bi sortuko dira gatzaren disoziazioan eta kromato anioiak ere bai. Kromato anioiak uretan. Beraz, horrek dira C ontzian ipini ditugunak. Beraz, ikusten dugu zer dagoen C ontzian. Baina, hor dago auspeakina gertatzen denaren zalantza. Eta auspeakin hori da zidar kromatoarena. Beraz, zidar kromatoa auspeatuko balitz, oreka bat, disolbagarritasun oreka mantenduko luke disolbatuta dagoen gatzarekin. Eta dakigunez, idazten dugu disoziazio hori solido eta disolbatutakoaren artean. Beraz, oreka honek ere badakigu edukiko duela bere disolbagarritasun biderkadura. Disolbagarritasun biderkadura hori izango da zilarraren kontzentrazioa berbi eginda eta kromatoarena berbat eginda. Eta guk jakin nahi dugu ia hori KS baino handiago den, ze KS handiago baldin bada, orduan esango dugu auspeakina agertuko dela zilar kromatoarena. Hori da jakin nahi duguna. Orduan, zer erabaki behar dugu orain? Ia auspeakina eratzen den ala ez. Horregaitik behar dugu biderkadura, esan dugun moduan, zilar kontzentrazioarena eta kromato kontzentrazioarena. Horretarako, jakin nahi dugu, zenbat mol zidar aurkitzen diren C ontzian. Eta hori zatitu behar dugu volumen totalarekin. Volumen totalarekin, hau da, volumen total hori izango da nahasketa bien arteko batura. Eta kromatoaren kasuan, berdin. Orduan, kalkulatzen dugu A ontzian zenbat mol zilar nitrato egon diren. Hori egingo dugu betiko moduan biderkatzen kontzentrazioa eta volumena. Hau da, 20 mililitroko disoluzioa izan dugu, beraz 0,020 litrokoa, eta hori biderkatzen dugu disoluzioaren kontzentrazioarekin, 0,01 mol litroko. Eta biderkadura horrek ematen du
bi bideramar ber minus lau mol zilar nitrato. Baina ikusten dugu zilar nitratozko molak berdindu egin daitezkela zilar molekin. Formulak esaten duen bezala, zilar nitrato bakoitzean zilar bakarra dugulako. Beraz, badaukagu hemen ipintzeko bi bideramar ber minus lau zati volumena 20 mililitro eta 80 mililitro nahaztu egiten dira, beraz 100 mililitro dira eta 100 mililitro litrotan ipinita 0,1 litro da. Berdin, bi bideramar ber minus iru mol litroko. Bardin egingo dugu B ontzian dagoen potasio kromato mola kalkulatzeko. Hor, egin behar duguna da, biderkatu 0,080 litro, 80 mililitro izan dira, bider 0,05 mol litroko, eta emaitza dugu lau bideramar ber minus iru mol. Kasu honetan ere esan dezakegu hori dala kromato anioiaren mol kopurua. Formulari begiratuta kromato bakarra dagoelako potasio kromato bakoitzean. Orduan, lau bideramar ber minus iru mol zati volumen totala. Nahazte horrek edukiko duen volumen totala, 0,1 litro. Eta emaitzak ematen du lau bideramar ber minus bi mol litroko. Orain, egin behar duguna, beraz da, hemen gorriz azpimarratuta dauden kantitate bi hauen arteko biderkadura. Hau da, egingo duguna da, biderkatu zilarraren kontzentrazioa eta kromatoaren kontzentrazioa. Zilarraren kontzentrazioa berbi egin behar dugu. Eta konparatzen dugu KS-rekin. Beraz, bi bideramar ber minus iru berbi, bider, lau bideramar ber minus bi. Emaitza da, 1,6 bideramar ber minus zazpi. Eta ikusten dugu hori, asko handiagoa dala KS baino. Ze gogoratzen dugu, KS zala 3,9 bideramar ber minus 12. Beraz, ondorioztatzen duguna da, bai, eratuko da zilar kromatoaren hauspeakina.